Madriko Genova kalean ere ez da giro. Pepen barruan, urak nahasi doaz. Eta zerbait jakiteko hemen ditugu Andoni Rasoi jauna eta Maialen Cospedal. Jakin nahi dugu, ia entzundakotik egia zemadan, denak ez horretan dena egia dan, eta zure estrategia. Komeniko da fuerte, zerbait esatea, ilitargoa dago, moskeoz betea, jende zintzoa gera, Dolores maitea, gure kulpa da lagun txarrak izatea. Gure kulpa da lagun txarrak izatea. Influentzi kaskarra geneuzkan onduan, gugera personarik zintzonak munduan, baino ontatik nola libratu orduan, galdetu barzinari nola egin duan, galdetu barzinari nola egin duan. Aspaldi hontan nago, bastante erreta, hainbeste diru ere, enuen gordeta. Partinak nola egin dun, ez dakit puñeta, ura azkarragoa da, Andrea da eta. Ura azkarragoa da, Andrea da eta. Aibala, zeharo tragatu nun zure martingala, geratu gera lapur eskaxak bezala, esan izun gehiago hartu behar zala, esan izun gehiago hartu behar zala. Barkatu Rasoi, barkatu Cospedal, azken momentuko albiste bada, beste norbaitek hitza eskatu du, eta zuen baimenek emaniko diot. Hemen dugu Barcelona eskalare. Torri, Xabi. Partidu bakarrean horra hor bide, barkatu erratu naiz esantzun sensible, berriz egin gaitezen denak adizkide, lasai kartzelan ziega asko daude libre, lasai kartzelan ziega asko daude libre. Bartzenaz jauna dago erotua edo, gobernuari sortu hainbeste endredo. Rajoy dago bigarren Espainia lehenengo, isiltzen ez bazera etzera irtengo, isiltzen ez bazera etzera irtengo. Traidorik zerriena hau da nerekiko, bera harrapatuta gusalatu tinko, Suizan eukiko ituzu 1.000.000 piko, baino Suizaik ez dezu berriz ikusiko, baino Suizaik ez dezu berriz ikusiko.
erantzun hau atzamartentea. Zuri sarri eman dizut sobrepotentea, orain zuk eman niri sobresalientea. Orain zuk eman niri sobresalientea.